Eta astera doa. Orain Afrikatik etorritako elefante eta domatzaile ospetsu. Aurrera! Hauek elefantea dira, La domatzailea. Ikusi, teilatu gainean gizona berean zikloak artean aurrean izatza atzean Elefantea nahi. Altzatu akabak bestea. Altzatu. Ibili atzera. Ibili aurrera. Mugitu. Ibili atzera. Domatzailea da itzela. Lehoia datoz. Hauin zorotzekin. Hau beldurra. Etorri. Lehoia eta domatzaile. Ausarta. Aurrera.
Gustatu zaizue zirkoa. Bai! Baina oraindik ez da amaitu, ia barrapur bat egiten dugu gure paiazoen zelebrakeriakin. Aurrera paiazoa! Oso polita izan da, oso. Zer lan, eta zer ondo egin duzu.